Gaur dugu goizo zue libre, eta beraz, pentsa dugu, zein dugu? Ba, sukaldatu, eta orduen egingo dugu, bueno, saietuko gara egiten empanadillak. Empanadillak egiten egon gara, igual, zenbat, bi ordu? Bueno, bi ordu, baina ordu bat apiku gai egon gara empanadillak egiten. Eta behitu. Zenbat dugu zen. Beraz, gaur bien jango dugu empanadillak. Bueno, gaur eguazten den moduen, baudiz barrio eskolara, umiekin jolastera da kantatzera da dantzatzera. Eitxas nor dabil esnatzatekin? Bai, nago emigaz berba egiten. Zezaten dagoa? Nazaren, ez agertu nire argazkian. Bueno, gaur rumiek ja jundie danak etxera goiz, eta orduen jungo gara gu bai etxera oin. Uste lehenengo jungi gara beiso partidat ikustera purtsu bat edo, eta goiz etxera, eta hauko jarrixa prest, empanadillak ingeaz. Orduen gara jarrixa empanadillak. Eta oin, bertan, bizatozku argazki bat, etxeko bi alabak, eta gauz gu barik jaten manteka hau. Eta goiz argazki bat. Eta horren esatzegu gaur eurentzako ez dagoela afaririk. Zer gaur, ez tozko inbita guri manteka hau jaten, ba gaur ez dauke afaririk. ¿Qué tal?